ikaskideak izateaz gain koadrilako lagunak ere badiela. Eta ostirala iritsi da, ikasketako lanak bukatu dituzte, eta elkarrekin afaltzera joateko plana egin dute. Baina ez dira ados jartzen. Batzuk, Carlos Arginarren jatetxea jo nahi dute afaltzera, eta besteak berriz, noa? McDonald'sea. Beraz, entzuko dugu ea elkarrekin ados jartzen, bale? Ostiralean denok afaldu nahi dugu, tripa betetzea da denon helburu. McDonald'sera joan nahi dugu seguru, nuggets eta hamburguesak jan behar ditugu. Harina rota McDonald's, tripa betetzera goaz. Ez dakigu nora joan, jira eta bira, Armiñano zukalen jota zuari da. Telebistan egon naiz berari begira, Armiñano platerak oso onak dira. Armiñano eta McDonald's, tripa betetzera goaz. McDonald'seko jana asko maite du ni, Armiñano baino hobea oraindik. Ta Carloseko tako liguke txaparrik, txisteak entzuteko ez du gogorik. Armiñano eta McDonald's, tripa betetzera goaz. McDonald'seko jana dauka grasa hainbeste, kolesterolaz bete, odoleta este. Bertako hamburguesak guztiak nik uste, arratoi haragiaz egiten dituzte. Armiñano eta McDonald's, tripa betetzera goaz. Edateko daukagu kasetan espia, oso gutxi patzen deu hemen izozkia. Ez dugu asatu nahi ganpaga guztia, Argiñano joa da oso garestia. Argiñano eta McDonald's, tripa betetzera goaz. McDonald'seko jana kiten du kaltea, kolesterolarekin gero atakea. Amonari eskatu paga eta pakea, ordaindu behar behar natalitatea. Argiñano eta McDonald's, tripa betetzera goaz. McDonald'seko kartan daude 11 jaki, ta Argiñano berriz zer jarri ez daki. Jose Antonio Pilar beren gainaki, japinia eskatuta denok gaude japi. Argiñano eta McDonald's, tripa betetzera goaz. Zuen burua dago labro eta laino, gu ez gara joango McDonald'seraino. Naiz eta zuek jarri